Bai, holaxe ez. Bai. Arratsalde on denoi, eskerrik asko aukera hau emateagatik. Eta gaurko gure agerraldi hontan, aitzera emaniko genuke hasteko behintzat ez gerala bakarrikan edo soilik ekonomiaz ari edo sistema finantzieroaz ari. Gure ustez, sistema finantzieroak berak egitura ekonomikoa egokitura ekonomikoari oinarri ematen dio eta eragina dauka, eta aldi berean egitura ekonomikoak noski gizartearengan, euskal gizartearen izaerarengan eta egituratzeko moduan ere eragina dauka. Beraz, horregatik diogu sistema finantzieroaz hitz egitea, ekonomiaz hitz egitea badala, baina badala baita ere gizarte gaietaz eta politikaz hitz egitea, ezta. Astu egin zait diapositibak pasatzea, baina gainera hitz egiten ari geran gai hau aipatzerakoan, topatzen dugu Euskal Autonomia Erkidegoan behintzat Kutxabank gure sistema finantzieroaren oinarria dela. Eta oinarria da, merkatu kuota, bere merkatu kuotari erreparatzen badiogu 140 ingurukoa dalako, ez batipat. Esan bezala, sistema finantziero hori gure ekonomiaren oinarri bada, baina aldi berean baita ere gure gizartearen beraren oinarri da, ez? Lehen aipatu dugun kontu horrexengatik. Eta gure ustez behintzat egundoko garrantzia dauka gizartearen bilakaeran, etorkizunean, eta baita ere momentu hontan duen itxuran ulertzerakoan. Beraz, eredu finantziario baten alde egitea, gizarte eredu baten alde egitea ere badala iruditzen zaigu, eta herri eredu baten alde egitea ere badala iruditzen zaigu. Ez da butsala nolako modelo bankarioa daukagun. Hau da, modelo bankarioa publikoa dan, pribatua dan, soziala dan, funtsezkoa da, ekonomia bera ulertzeko, baina baita ere sistema soziopolitikoa berarentzako, ezta? Hau da, banku entidadeak kontrolatzen espaldin badira, botere publikoek eta gizarteak bera kontrolatzen espaldin baditu, entidade bankario horiek, beraiek kontrolatzen dute bai politika eta baita ere gizartea, horretarako bitartekoak badituztelako. Horretarako finantziazioa dago, alderdi eta sindikatu ematen zaizkien diru laguntzak, edabideen kontrola, akzioak erostetikan edo baita ere publizitatearen bidez, obra sozialaren erabileraren bidez, erantzukizun sozialaren bidez, hainbat modutan, ezta? Beraz, eta hola dena borobiltzeagatikan, eredu bankarioak gizarte eredua bera definitzen du. Ze eredu bankario topatzen ditugu gure inguruan? Hemen aipatuko duguna labur-labur esan da baldin bada ere, naiz eta labur esan, gutxi gora bera arrasto nagusienak hortik handi joaz. Noski, nabardurak eta aipatzerakoan ziurrozko desberdintasunak agertuko dira, baina oro har esateko bi banku eredu ditugu gure inguruan, batetikan eredu anglosajoia edo esaten zaiona, edo eredu oligarkikoa ere deitu izan zaiona, eta berez hor banku negozioa helburu da bere baitan. Hau da, bilatzen dena banku negozioa bera da. Eta horren ondorioz, baita ere ekonomiaren finantzarizazioa etortzen da, desindustrializazioa etortzen da, botere politikoaren menpekotasuna etortzen da, eta krisi garai honetan bizi izan ditugun kalteak bizitzen ari geran kalteak edo horren ondorio izan daitezke. Horren aurrean, eta horri kontrajarrita, modelo europarra edo ikusten dugu. Batez ere oinarritua dago aurrezki kutxetan eta kreditu kooperatibetan. Eta hor, bankuak aurrezkia eta inbertsio produktiboaren arteko nolabeteko zubilana egiten du. Askoz kontentzio handiagoz jokatzen du, eta kontrol sozial eta publikoa izan ohi du. Eta ondorioz baita ere, ekonomia errealaren aldeko apustua edo egiten du. Eredu europarrari dagokionez, ze presentzia duen merkatuan, lehen telebistaz ikusten aritu gara, eta uste datu hauek agertu dirala, aurreko konparezentzia, Frantzian aurrezki kutxa eta kreditu kooperatiben artean 150 edo, jarduera bankarioaren 150 edo biltzen dute. Alemanian kopuru hori altuagoa da, Alemanian aurrezki kutxek presentzia handiagoa dute Frantziaren kontrara, kreditu kooperatibek baino, eta Europar Batasunaren kasuan, bataz besteko 152koa da. Gainera, aipatu izan da, eskubi, ezker, kontu horietan, bankuen privatizazioa,
Bueno, saneatuta dagoen banku baten privatizazioa ez da ez eskumako, ez ezkerreko, ez ezer. Bestela begiratzea baino ez dago Europan konsenso oso zabala dagola banku eredu Europar horren aldekoa, ez? Bai ezkerreko, bai zentroko eta bai eskumako alderdien artean. Beraz, gure ustez, kutxa bat privatizatzea, ondo dabilen kutxa bat privatizatzea, sistema bera, finantza sistema bera, elite finantziero baten hankapean jartzea da. Espainian gainera gertatzen ari dana da, Europan gertatzen ari danaren kontrakoa, erabat alderantzizkoa da, munduan kazgora, ez da? Espainian aurrezki kutxak kuestionatzen dira, eta Europan berriz kuestionatzen dana da banku pribatua. Espainian hazkundearekin obsesio bat dago, Europan berriz argi daukate banku handiegiak diren bankuek sortzen dutela arazoa, ezta? Eta zergatikan otedan hori pentsatzerakoan, Euskal Banka Komertziala oso gutxi nazioartekotua, oso gutxi internazionalizatua dagola iruditzen zaigu, eta hori dela horietako arrazoi bat, ezta? Euskal Kutxen gestorentzako erreferentzia Espainiar banku sistema da eta banku merkatua da. Espainiar erregulatzaileak dira. Hoi da beraien erreferente kontzeptual bakarra, eta horrek eragotzi egiten du Europan ze gertatzen ari dan tajuz ezagutzea edo ondo ezagutzea. Eta honen bestez Adrian emango diotitza aurkezpenarekin jarrai dezan.